Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 7 dugu asteazkena eta elkarrizketen tartean bigai oso desberdin izanen ditugu. Lehenik eta behin, Lizoin Arriasgoitiko ibarretik etorriko zaizkigu, izan ere hilarrien inguruko erakusketa ikuskizun bat ere eginen dute, hilabete honetan bertan, horretaz hitz egiteko Koldo Albira izanen dugu, Kultur Batzordeko kidea da bera, eta bestalde batetik ikuskizuneko dantzari batekin egoteko aukera izanen dugu, Itxaso Etxepeteleku-rekin. Ondoren, ilustrazio kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako Maite Mutuberria izanen dugu, ilustratzailea da bera, eta dagoeneko hainbat libururen ilustrazioak egin ditu. Horren ondotik, gaurkoan zaratak tartean musikaon izanen dugu, Eugenia Etxarren kantu eskolako bideoa ikusteko aukera izanen dugu. Egunero egiten dugun moduan, oraingoan eguneko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriarekin. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira ekainak 7. egun honek utzi dizkigun titularrak. Asteazken honetako albisteekin hasteko Altsasuko gazteen gurasoek erakundeen, sindikatuen, alderdi politikoen eta gizarte eragileen babesa eskatu dute bakarrik eta babesik gabe sentitzen direlako. Horrez gain gehiegikeritzat jo dute Auzitegi Gorenak kasua Auzitegi Nazionalaren esku utzi izana. Bertzalde aktualitate politikoan Arnaldo Otegi, EH Bildu gidatzeko zerrenda bakarraren buru izango da hilaren 17ko kongresurako. Koalizio osatzen duten 4 alderdiek adostu dute zerrenda eta ez da besterik aurkeztu. Erran bezala ekainaren 17an zuzendaritza berritzeko kongresua izan du EH Bilduk Bilboko Euskaldunan jauregian. Eta hezkuntzan 12.280 ikaslek selektibitate berria hasi dute gaur Hego Euskal Herrian. Espainiako gobernuak LOMCE legea ezarri zuenetik selektibitatearen ordez unibertsitatera sartzeko proba berria da hauxe. Eta 2016ko Sanferminetan neska bat taldean bortxatzagatik espetxean daudenetako 2 Kordoban deklaratzera deitu ditu epaileak. 21 urteko neska batek salatu zituen sexu erasoak zirela medio. Eta aurrera jarraituz albistekin, larri gaixorik dauden presoei espetxeetatik kanpo gaixotasunei aurre egiteko eskubidea ziurtatu diezaietela eskatu du Sare plataformak. Eta Nafarroako parlamentuan bertzalde eztabaidatzen ari diren polizia lege aurreproiektuaren aurka azaldu dira polizien arloan ordezkaritzak gehien duten sindikatuak. Eta Foruen plaza, alkoholik gabeko gaztentzako gune izanen da Sanferminetan, baina bakarrik uztailaren 10-tik 13 bitartean. Eta albisteekin bukatzeko eta Sanferminekin lotu ere, aurten Luzinda Pole kazetari estatu batuarrari emango diote Sanferminetako urteko atzerritarra saria. Aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin. Diario Navarra egunkariko lerroburu nagusian, hauxe dugu, San Adriango CNT-ak 2 milioi euroko inbertsioa eginen du, erregina CNT-aren 25. urteurrena ospatzera etorri ziren San Adrian herrira, 110 langile dituen lantegiak, langileria kopurua handituko duela adierazi zuten. Gaurko argazkiko protagonista Diego Martínez dugu, akordioa Diego Martínez-ekin, Sevilla Atletikoko teknikoak 2 denboraldirako sinatu du Osasunarekin, eta hortxe dugu bere argazki nagusia gaurkoan Diario de Navarra egunkarian. Bukatzeko beste 2 albiste gehiago nabarmenduko ditugu. Nafarroan 175 gehiago gastatuko du autopolizial eta larrialdietan. Eta bestalde Brian Terfel, Mayumana eta Sara Baras baluarteko denboraldian. Aurrera egin dezagun Diario Notizias egunkariarekin. Lerroburu nagusian hauxe dugu, hiritarren kezka 12 puntu igo da iruzurragatik, Peperen kasuen igoera eta gero. Kataluniako independentziak
0,9ri kezkatzen dio, eta beste lerroburu txikiago batean aipatzen dute, Murtziako presidente ohia Punika kasuagatik bankilloan esertzeko geroz eta gertuago dagoela. Gaurko argazkiko protagonistak Espainiako errege-erregina eta Uxue Barkos ditugu, ez dut inoiz ukatu nire izaera errepublikarra. Horiexek dira Uxue Barkosek esandako hitzak CNT-ako San Adriango egoitzan errege-erreginek 25. urteurrena ospatu zuten. Bukatzeko beste albiste bat nabarmenduko dugu, EH Bilduko zuzendaritzan 11 leku izanen ditu sortuk 19tik. Eta bestelako kontua gaurko gara egunkarian, lerroburu nagusian elkarrizketatu baten adierazpenak ditugu, Florence Laser Davisen adierazpenak dira Oiesek enmarxeko hautagaia dugu, lehen unean presoen eta senideen inguruan hitz eginen dut Bairorekin. Bestalde argazki nagusiko protagonistak gaurkoan Arnaldo Otegi, Gabi Zimmer eta Josu Juaristi ditugu, Europako Ezkerra Euskal Talaiatik etorkizunari so. Horren inguruko informazio gehiago barrualdean, eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik nazioarteko politika, Kurdu eta Arabiarren aliantzak erasoa bidali dute Rakara, eta bukatzeko Max sarietan Euskal Onarpena eta aldarrikapena. Berria egunkariarekin aurrera eginez, lerroburu nagusian argazki batez lagunduta, 10tik 2 soilik murriztuko lukete DSB-a. DSB-a beharrezkotzat jotzen dute herritar gehienek Jaurlaritzaren inkesta baten arabera, eta protesta baten argazki ere ikusi dezakegu. Erdialdean lerroburu batean ere, lanpostu publikoetan euskara ezinbesteko jo du behatokiak, hizkuntza eskubideen txostena aurkeztu du 1616 dosier ireki zituen iaz inoiz baino gehiago. Eta bukatzeko, beko aldean hortxe argazki bat ikusi dezakegu Kukaiko dantzariena, sari brutala Kukaiko dantzarientzat. Oskara ikusgarriarekin 3 Max sari irabaztea brutala izan dela azaldu du Jon Maia Kukairen zuzendariak. Eta bukatzeko egiten dugun moduan, joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. Batetik San Ferminetan neska bat bortxatu zutenek beste eraso batengatik deklaratuko dute ostiral honetan. Bestalde, Arte Zezi izeneko ikuskizuna taula gainean, eta bukatzeko Antxon Ramirez de Aldaren adierazpen batzuk ikusi ditzakegu, zantzurik eta argudio juridikorik ez dago, Altsasukoa terrorismoa izan zela esateko, eta prentsa agerraldiaren argazkia ere hortxe du. Ekainak 7 dugu gaurkoan asteazkena, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, jolasak, lantegiak eta zirkua gaur, asteazkenarekin Zitadelan, Dindaia Fundazioaren eskutik Zitadelan jostaketan programaren barruan. Jarduerak adin guztietako aurrei zuzenduak daude, arratsaldeko 5:00 7:30 izanen dira eta sarrera librea da. Kontu gehiago Iruña aldean, udalak gaur irekiko du haurrak zaintzeko udako zerbitzuan izen emateko epea, oporretan familia eta lana bateragarri egiteko. Zerbitzua 3 eta 12 urteko bitarteko aurrei zuzenduta dago, eta uztailaren 3tik abuztuaren 31 eskainiko da. Iruñeko udalak bestalde gizon eta emakumeen arteko berdintasuna sustatzeko diru laguntza deialdia argitaratu du 130.000 euroko aurrekontuarekin. Eta Ingurumen Hezkuntza Museoan hitzordua izanen da gaur arratsaldean, udako baratza prestatzeko hitzordua izanen duzue arratsaldeko 7:00. Eta bestalde, Ernestina de Txanpurzin isildutako poetaren ahotsa gaur izanen da entzungai Gaztediaren etxean arratsaldeko 7:30 aurrera. Eta bukatzeko Iruñean txakurrentzako 29 eremu ditu gaur egun, beste berri bat ireki egin dute Ilargi Enea parkearen ondoan.
Joan gaitezen Sarriguren aldera, Eguesibarra aldera asteazkenero egiten dugun moduan. Gaurkoan Sarrigurengo albisteak ditugu gehienak, Sarrigurengo udalak jaietarako app bat argitaratu egin du eta dagoeneko erabiltzaileentzat eskuragarri dago. Kontu gehiago Eguesibarra aldean 2017-18 ikasturterako Eguesibarko Udal Musika Eskolako matrikulazio epea irekita dago, tresnetarako eta musika hastapenerako ekainaren 1-tik 15 bitartean egin dezakezue eta taldeetarako ekainaren 1-tik irailera arte. Aurrera egin dezagun Eguesibarko udalarekin eraso sexistari gabeko jaien aldeko kanpaina abian jarri dute, helburuei dagokionez herritarrak eta gazteak bereziki sentsibilizatzea izanen da emakumeenganako indarkeria mota guztiak arbuiatu ditzaten eta jokaera matxisten aurrean jarrera aktiboa bultzatzeko. Eta bestalde asteburu honetan Sarrigurengo jaiak ospatuko dira, egitarauari dagokionez ekainaren 9, 10 eta 11ko egitarau hori ikusi dezakezue udal web orrialdean. Joan gaitezen Etxauri aldera oraingoan. Etxauriko harriaren eguna ospatuko da ekainaren 11an, bertan hainbat harri jasotzaile izanen dira egun osoko egitarauarekin. Kontu gehiago Etxauri aldean, jaiak ekainaren 8tik 13ra ospatuko dira aurten, egitarau zabala prestatu dute egun guztietarako eta xehetasun guztiak udal web orrialdean dituzue. Eta bestelako kontuak ere baditugu Etxauri aldean, euskarazko klaseak jasotzeko aukera izanen duzue, Zubiarte euskaltegiarekin batera izen emateko datak maiatzaren 25-tik ekainaren 15-era. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zende aldera, emakumeentzako autodefentsa tailerra doakoa izanen da ekainaren 16an eta 17an Noaingo kiroldegian. Eta bukatzeko zendean garatzen diren nazioarteko lankidetza eta giza garapenerako diru laguntza deialdia eta elkartasunerako sentsibilizazio eta hezkuntza programa kaleratu dute Galarreko zendean. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu egunero egiten dugun bezala, gaurkoan hilarrien inguruko erakusketa bat eta ikuskizun bat izanen dugu protagonista nagusi lehenengo elkarrizketan, horretarako Lizoin eta Arriasgoitiko ibarretik etorriko zaizkigu, Koldo Albira eta Itxaso Etxepeteleku, biak bata kultur batzordeko kidea da eta bestea ikuskizuneko dantzaria. Ondoren, ilustrazio kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako Maite Mutuberria izanen dugu, ilustratzailea da bera, eta horren inguruko hainbat xehetasun emanen dizkigu. Bukatzeko musika kontuak zaratak tartean, gaurkoan, Eugenia Etxarren kantu eskola ikusteko aukera izanen dugu.